Eta badakigu bai, nork jaurtiko duen koetea aurtengo Euskal Herriko hiriburu garrantzitsu eta zaharreneko festan nagusiari hasiera emateko. Nork garbituko ote ditu baina arropa zuriak guztiak dotore izateko zenbat egun dira? Tira, horretan utziko dugu edonola ere udako kanpainari begira Nafarrak beste urte batez, gainerakoen aurretik esango genuke. Zure lastanek zoratu egiten naute. Zure errespetuak are gehiago. Eta gaurko Nafar News honekin hasi eta bukatzeko, intro handi honi hasi eta bukaera emateko, tira, badakizue bandera urdinik ez omen dute nahi, Allozen, zein izango ote da arrazoia, bandera gorria nahiago dutela, bandera turkesa edota ez dutela, giza inbasiorik nahi, gauza zaila, Gipuzkoarrok ondotxo dakigu. Ez gatozkizu ez arkikuntza, arkeologiko buruz hitz egitera, baizik eta marihuanaren, kanabisaren industriari buruz hitz egitera. Herberetan urratsak emango dituzte, ze bidetan izango ote da hori, tira, senda belartzat gehiago hartzeko eta merkatu beltzetik zertxobait ateratzeko. Bide horretan baina, beltza kartzelari begirako edota zigorrari begirakoa izan ere, Marylanden badakizue zenbat jende barkatu duten ofizialki, ez da ez nola nahikoa, zeren kanabisaren ustezko legezkanpoko jarduerarekin lotuta, milaka lagun daude isunduta, edota egoera muturrekoan, babes edo gizarte babes guztietatik kanpo, espetxean kasu larriak eta gizartearen, esango dugu sektore beltzena, zuzenean kaltetzen duena. Begira ezazue, gobernadorea, Marylanden, zeinen pozik, hau izenpetzen ari zela. Izan ere, komunitate afroamerikarra zuzenan kolpatzen duen auzia dau, eta askotan delitu gile mota baten atzetik joateko baliatu izan dira lege hauek. Kasu honetan, kanabisaren inguruko jarduerari lotuta. Marylanden ikusten duzen bezalaxe, lehen urratsa hau eman dute, eta guztira 175.000 barkamen agiri dira, honen bidez izenpetuta aplikatuko direnak. Pentsa, zenbat eta zenbat norbanako, eta inguruko komunitate zabalari eragingo dion erabaki honek. Beraz, ikusten duzuen, kanabisaren industriaren inguruko jarduera eta legeztatze prozesu hauek, herberetako bidearekin batera, Marylanden esate baterako, bestelako aurpegi hau erakutsi digula, gizartearen aurpegi kasu honetan beltzena. This is about changing how both government and society view those who have been walled off from opportunity because of broken and uneven policies. Cannabis convictions for hundreds of thousands of people here in Maryland with scarlet letters, modern day shackles. This morning, thank you to Governor Moore for your leadership and everyone who made it possible today. This action will bring hope to thousands of families across the country, and we are truly honored to be part of this historic moment. Thank you all so much.
eta hau da giro honetan gure bidali berezia, Iruña Astitz, Nafarroako jaigune, zonifikazio, aktualitate politiko instituzional, sare sozialetako kontuak, eta gaur bandera urdinik nahi ez duen Allozko inguruneari buruz hitz egingo dizuegu, ze Iruñe, hasteko eta behin Gabon, baina ikusten da zenolako ur turkesa dauzkan, kalitate honekoak direla ere jakina da, eta orain, bandera urdina banatzen duen elkargoak ikusi du, Allozek merezi du, eta baten batek esan du, eta zer gertatuko da bandera urdinarekin? Kontxako, ez dakit populazio mailara heltzeko arriskuan gara? Bai, argi, zeren alaxe da, nola ikusten duzu kontua, Iruñe? Kaixo Gabon, albistea edo berri hori ezagutzera eman zenean, nik uste dut nahiko orokortua izan zela aipatu duzuna, ez? Azkenean aurre ikusten dela kriston masifikazioa egotea, badagoena, ze Allozko urtegia ezaguna da bainatzera joateko, ez bakarrik Iruñerritik joaten garenak edo Nafarroatik joaten garenak, baizik eta mugakide ditugun beste probintzietatik, ez? Kasu honetan adibidez, Euskal Herriko beste txokoetatik ere etortzen zareten guztiak. Eta, pixkat ere azpimarratzeko, aipatzekoa da, nik uste dut oso garrantzitsua dela ulertzea Allozko urtegia badagoela Gesalaz ibarrean kokatuta, guztira 400 biztanle dituztela zentsatuta, eta Leratek justo urtegia dagoen herrian eta urtegira bainatzera zoazenean sartzen zaren herriak 20 pertsona dituela zentsatuta. Orduan, nahi dugu probestu, nahi dugu gozatu, beroa egiten duela, paraje horretaz, baina ze preziotara. Ze kontuan hartutan, jende populazioaren arabera, inguruneko errepi guztiak gaindi eginda geratuko direlako, ziur baina gehiago ezatzera ez aurrera, eta eguzkiak gogorren jotzen duen ordu horietan, zenbaitzuk oraindik ere sasoitsu, etzanda aurre egiten dioten une horietan gainean botatako krema litro horiekin, nik uste dut kolore turkesa hori laster batean Nivea kolorekoa ere gera daitekela, beraz, akaso jakinduria sartutako erabakia da, ez ote da, berandutxo heldu, honezkero tokiain batetan tira, espero dugu Google Maps horretan, ez behar baina gehiagok sartzea Allozko urtegia, eta joaten denak, tira, urte osoko banaketa horretan, ekitea Allozeko pantano edo urtegi horretako jarduera ezberdinei. Nafarroan segituko dugu, uda garaiko kontu hauekin batera, ikasturte amaiera, beste baten hasiera, zer demontre gertatzen da Oibarren hemen ere, Nafarroako gobernuak badirudi lagundu kasi eragozpenak jartzen dituela D ereduko gela izateko. Beskoitzeren egoera oso antzekoa, baina kasu honetan Oibarraldera goaz. Proiektu hau ongi pentsatu eta hausnartutako zerbait izan da. Apustu serioa eta errealista. Oibarren jaiotza tasak izan duen gorakadari biztanleria finkatzeko landa ingurunea sortzeko eta eraldatzeko beharrari, lana, familia eta bizitza uztartzeko konpromisoari eta laguntzari erantzuten diena. Eta gainera, euskaraz ikasteko eskubidea sustatzen eta normalizatzen duena. Aipatu behar dugu, 2017an Nafarroako Parlamentuak onartu zuela Oibar eremu mistoan sartzea. Baina hala ere, euskarazko irakaskuntzari buruz Nafarroako araudiak ezartzen duenaren kontra ari dela Hezkuntza Departamentua. Mendigorria, Larraga, Lerin eta orain Oibar. Azken urteotan, Hezkuntza Departamentuak Nafarroako eskualde batzuetan euskararen irakaskuntza berariaz sustatu beharrean, aitzakia desberdinak jartzen ari da euskararen irakaskuntza geldiarazteko edo baldintzatzeko. Iruñe, zer duzu azaltzeko? Hori da, jakin berri izan dugu, Oibarren ezinezkoa izango dutela D ereduko aurreskola irekitzea datorren ikasturtean, ze antza denez, berez aurre matrikulazioetan ikasle aina badagoen arren, Nafarroako Hezkuntza Departamentuak
matrikulazio epea hasi baino egun bat lehenago Oibarreko udalera hots egin zuen, esanez ezinezkoa zela aurreskola hori irekitzea, izan ere inguruko edo bertako eskolako egitura edo sistema bera kolokan jarriko zuelako. Izan ere gaur egun Oibar eremu mistoan badakizue gaur egun orain badugula Nafarroan 3 zonaldetan banatzen duen euskararen lege bat, eta euskararen lege horren baitan Oibar eremu mistoan dago, eta berez aukera beharko lukete nahi duenak euskaraz ikasi ahal izateko eta administrazioarekin harremanak euskaraz egin ahal izateko, kasu honetan inguruko eskolan A eredua eta G eredua baino ez daudenez, D ereduko aurreskola bat irekitzea kolokan jarriko luke eskolaren funtzionamendua, hori Nafarroako Hezkuntza Departamentuaren arabera argi dago, behar baldin badago, akaso eskolan bertan ere D eredua jarri beharko litzateke. Zentzu horretan, beste aipamenen bat bazenuen, institutoren bateko afera, okerrezpanez, sare sozialetan ere horren berri eman diguzu, egintzazu spoilerra. Nahi duenak informazio gehiago izango du Iruñen deren sare sozialen kosmosean, baina titular bat? Titularra da, Nafarroako Hezkuntza Departamentuak ez dakit zer eman dion datorren ikasturtera begira, Baraingo Alaitz Institutoan, D ereduko instituto honetan batxiergoko lerro bat kendu nahi duela. Hau da, klase bat itxi nahi du 52 pertsona daude aurre matrikulatuta, eta horrek esan nahi du, alde batetikan zenbat ikasle sartuko diren ratioak deitzen zaion hori handiagoetara edo maksimoetara egongo direla, eta gero ikasleak kanpo geratuko direla, eta ez dakigula nora joango diren. Horrek zer suposatzen du? Baliteke herrikoak edo inguruko zonaldetako ikasleak beren bizilekuetatik urrunago dauden lekuetara joan beharko dutela ikastera, aukera dutenean berez bai espazio aldetik, eta ez duelako zentzurik, ze beti egon dira bi klase Alaitz Institutoan, nik ikasi nolako bertan badakit. Esaten genuen guk bazegoela hemen sekretutxoren bat, Iruña edonola ere berria hemen geratzen da, emango dugu jarraipena noski baietz, zeinen garrantzitsua baliabide publiko hauek ere behar bezala banatuta egotea, besteak beste, bigarren hezkuntza hori Kasa Kristora joan gabe eta euskaraz egin ahal izateko kalitatezko moduan. Eragozpen hauek alde batera Jin eta Jan utziko diogu Nafar gobernuari aitortza txiki bat, ezta? Beste gain ere biktimen alorrean egiten ari den lan horretan, Nafarroa aurrerago, eta oraingo honetan berriz ere torturaren biktima izandako nafartar gehiagoren aitortza. Iruñe? Bai, beste 19 pertsonak izenpetu edo barnebildu dituzte biktima aitortza horren barruan, eta azpimarratzekoa da hasierakoak zirela akaso aspaldi atxilotutakoak, baina hemen ja dagoeneko hasi dira 2005-tik 2011 bitarte atxilotutako gazteen kasuak ere barnebiltzen, ez? Besteak beste, Garbine Urrabaraina Indarraren kasua, Iker Moreno, Iker Aristu, Mikel Didiez eta Oian Ataunenak. Ikusten duzue, gazte belaunaldia ere bere horretan, horre aintzat hartua dela. Honi ere jarrepena emango diogu, gaurko tarteari baina azken txanpa honetan, Nafar gobernua pausu bat aurrera. Akaso baita udako kanpaina hauetan ere ze interesgarria iruditu zaigu aurtengo mezua, guazen ikustera? Nire posturarik gustokoena, presiorik ez. Zure laztanek zoratu egiten naute. Zure errespetuak are gehiago. Gehien erakartzen nauena, ezer ziurtzat ez jotzea. Doinu Datia Arraka baliatuta, Nafarroako gobernuak mezu
uste dugu nahiko modernoa eskaini duela, ez? Pixka bat harremantzeko, harreman sexu afektibo horiek udagiroan, gaugiroan, gazte jendea, ezain gaztea. Tira, mezu hau esan dezakegu aurrerakoia badela? Bai, nik uste dut badatorrela azken urteetan egin duten kanpainaren arira, ez? Eta pixkat aurreko urteetan bai landu dutela gehiago akaso festak erasorik gabeko espazioaren kontzeptua, eta honetan badoaz arago, ez? Ez da mugatzen bakarrik erasoen kontura ere barnebiltzen duela, baizik eta ere nola harremantzen garen, eta baita ere hortxe dabil azken urte honetan kezkatzen duen gai bat dela infekzio sexuale, ETS-en azkundea, ez? Eta nik uste dut nahiko ongi barnebiltzen dutela edo pixkat jorratu nahi izan dutela kanpaina honekin. Bai, akaso kontraste izan da. Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak beldurra sartu du, gaixotasunak edatzen ari direla, eta kasi-kasi mezua atzean dagoena da preserbatiboa burutik bera jantzi kasi-kasi, eta kasu honetan berriz zaintza ikuspegitik ere zainen garrantzitsua den ondokoa, edota norbere burua kontzientzia batetik zaintzea. Bukatze aldera, San Ferminak gertu, noski baietz guztionen baitan kokatu dugu, dekalogo ere bai. Deskubritu dugu Iruñan bigantxak ere badaudela, hau txiste txarra zen Iruña, baina dekalogo horretan hainbat eginkizun, bete behar, ez betetzeko kontuak. Irakurri dugu besteak beste, entzierroaren ibilbidean ezin dela sartu, droga edo alkoholaren eraginpean egonda. Ez dakite nola neurtuko duten hau, akaso foru zeingoa? Hainbat txokotan ikusten dugun bezala hemen ere jotake lanean ikusi ahal izango dugu, puntuak kenduta, kendu gabe, ez dakigu nola? Bai, Iruñeko udalak dekalogo San Fermineroa delako argitaratu du, eta egia esan bistazo bat botatzen ibili naiz, eta egia da hemengoak garen ondako ezagunak ditugun gauzak direla, baina bai egia dela, ez dela gurentzako informazioa, baizik eta kanpotik datozen pertsonentzat, ez? Eta nola egiten dute, kamera gehiegi daude, eta hortikan kontrolatzen dituzte. Eta hor, aipatu barra dugu, horrela ere antzeman zituztela pixkat lamanadakoak. Hori aipatuta, zure dekalogoa, gomendioren bat, labur-labur denbora honezkero joan azaiguta? Gozatzea, errespetatzea eta ez joatea superturistifikatutako edo masifikatutako guneetara. Egin zaitez hemengo baten lagun eta berari esker ez duzu sufrituko leku batetik bestera joaten. Ongi, azken galdera. Zuriz jantzita, hainbeste egunez aritzeko, armairu bat apartekoa duzue, ez dakit ikusgailua, lehorgailua, zein da? Zein da hemen sekretua? Hainbeste arropa zuri mantentzeko? San Ferminetako kutxa, de hecho, gaur arratsaldean jaitsi dut trasterotik, eta oraindik ez dut ireki ezakit moldatzen zaidan arropa edo ez. Beraz, ikusiko dugu aurrerantzean, ea ez naizen joan beharreko arropa txuria erostera. Ederki, Iruña Astitz, plazerra izan da, beste behin ere. Berdin. Sí. Cierro comillas. Ulertu nahi duenak, nahikoa du. Eta kitxo! Kitxo! Urkullu joango ote da? Ez da joango. Zenolako agur luzea, infinitoa. Urkullurekin ere kasik ez dakit, unibertsoa bera ere agortzen ari dela dirudi.
Bide horretan, bere agurraren baitan gainera, zizkamizka batzuk baditugu. Besteak beste, Urkullu orain Euzko Alderdi Jeltzalearen buruzagi jartzeare gauza ona litzatekeela. Izan ere, badakizue, gizonezkoek alako esperientzia dutenean, alako jakinduria, ezin ies egiten utzi. Bide horretan baina, urteotan egindako bildumatxo bat ere plazaratu du, baina zenbait gauza ere ez ditu oso gogoko eta nolabait ere alfombra azpian ezkutatu nahi izan ditu Urkulluk. Zeintzuk izango ote ziren besteak beste gogoan hartu nahi ez dituenak. Esate baterako Iberdrolaren ekitaldian eta estatu mailako plana goren aurrean zuela euskeraz ari zela batematek txistu egin zionean? Hiru hauek balioan jartzen ditut gaurkoan. Tira, kontuak eta komeriak badakizue, azken aldi hontan politikaz hitz egin ari garela, azken aldian diot ezakit, azkeneko mendean, azken hamarkadetan, baina egia da azken ziklo honetan, hauteskunde baten eta bestean bizigaren honetan, honezkero, akaso jendeak ez duela bereizten noiz gauden kanpainan, noiz ez, noiz izan zen aieteko konferentzia, eta noiz ez. Sí quería apuntar una cuestión. Mi apellido García, perdón, para dar eso. Perdón. Gracias. Derechos humanos. Para fijar memoria es importante también fijar conceptos. ETA fue un grupo terrorista. Vamos a ver. Estoy harto de que se pase el fantasma de ETA por aquí cuando alguien no sabe qué decir ya para atacar a los socialistas. Nosotras tenemos el talento y es hora de que también tengamos el poder. Pones en la puta foto ahora mismo o te despido. Va a despedir a la campeona. Esto solo funciona si estamos tú y yo en el cuadro. La aspirante y la campeona, ¿recuerdas? Tú querías ser la dueña de tu vida y que nadie decidiese por ti. Pues lo has conseguido. Cumple el plazo o atente las consecuencias. Eta gaurkoan pantailak euskaraz ez, baina pantailan euskaldunak bai, kasu honetan emakumezkoak, gerra aurrekoak, 1924 urtera egingo dugu atzera, 3 emakume protagonista, haietatik 2 Euskal Herritik Mexikora joandakoak. Pilotarekin lotzen dituzte, baina erraketisten abentura biziak dira hauek. Eta bai, ikusteko aukera izango duzue, ez da euskaraz, baina esandakoa, pantailan euskaldunak, eta bertan kontatzen den kontakizunerako euskaldunak lanean ere bai. Besteak beste, Maider Mendizabal pilotariak entrenatu ditu aktore hauek eta emaitza nahiko txukuna izan da. Hainbat kontu aipagai izango dituzte, emakumezkoen arteko maitasuna, indarkeria matxista, eta munduan oroar emakumeok aurrera egiteko eta aldundu ahal izateko pasabarreko eragozpen guztiak. Esan dugu, pantailaren atzean euskaldunak ere bai, eta aipamen berezia Joritz Apaolazarin. Motor istripuan hiltzen Donostiarra, ekoizpenean lanean aritu zelako, eta kredituetan ikusiko duzue bere aipamena ere egiten dutela. Beraz, Mexikon jaio, naiz eta Euskal Herrian ere grabatu, honezkero laster ikusgai izango duzuela, eta tira, guk ere gaurkoan ekarri nahi izan dizuegu, Euskal Zinemagileen ekoizpen hauek ere, badute eta hemen bertan, bere txokoa. Eras una niña cuando te puse la primera raqueta en la mano. No sois más que una moda. ¡Extra! ¡Chelo Barbosa regresa a las canchas! Tenemos la oportunidad de cambiar las cosas, chicas. Nosotras tenemos el talento. Ya es hora de que también tengamos el poder. Pones en la puta foto ahora mismo o te despido. Va a despedir a la campeona. Esto solo funciona si estamos tú y yo en el cuadro. La aspirante y la campeona, ¿recuerdas? Tú querías ser la dueña de tu vida y que nadie decidiese por ti. Pues lo has conseguido. Cumple el plazo o atente las consecuencias.
sutondo batean utzirik kemena. Dolurik bau laguntza La Rochen azpian bakartia. Doinu bereziekin gatoz gizue bai gaurko saioaren azken txampa honetara Forbidden Colors diskoetxeak 10 urteko ibilbide egin du, baina badoaz, irailaren 13an egingo dute halako festatxo bat Bilboko kafe antzokian, eta tira, urteotan egindakoei begira hasi gara eta lagin txiki bat ekarri dizuegu, izan ere, ez dira ez nolanahikoak azken garaietan egin dituzenak. Eki Lambert, Ipar Euskal Herriko aktore eta musikariaren ezpata da ikusi berri duzuena, baina zenbat eta zenbat, besteak beste, Mise, Amorante, Joshua Belenuar, eta beste hainbat izan direlako bertan izan direnak. Tira, guzti errepaso bat egin alizateko badakizue YouTube kanala badutela. Gaur berrian badator halako artikulu interesgarri bat guzti honi buruz, eta tira, datozen hilabetetan ere berri gehiago emango dute, agur horrekin ere, azken 10 urtetako ibilbideari balioa eman nahi diotelako. Eta honekin, gu bagoaz, baina badakizue, bihar hemen ere izango gaituzuela, haze sortea zuena, ezta? Tira, geure ere bai, hor bestaldean zaudetelako egunero, mila esker. Gabon pasa, maite zaituztegu. Sede sakonena izan ote da Eguzkitanik eraikien dorrea Laguntasunak hortaz ez dike kasola Betekizunez itzaltzen doa Bindarra Uro sintaike Laguntza Sutondo batean Utzirik kemena Dolurik babu Laguntza La Rochen azpian bakartia despota